está, por eso. Había, sí, había un falta con jugadores.
Para controlar todo esto, ¿no?
mal, ¿eh? Esa iglesia hay. 3 Ave Marías. Oye, igual te dan algún granito de oro, que tiene mucho. Egunero goizero, todas las cabezas.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aurreztu, ala inbertitu, aukeratu dena. 50-50, funtsa gehi gordailua. Informazio gehiago, laboralkutxa.eusen. Josenea Energia da Grupo Josenea Navarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta, azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez-etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian, kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak handi guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako, hortan moldatzen gaugi. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.eusen.